gainera itonamuna gehiena gaurko nagusia saria merezi zuten, baina sutan laien bi finalista izango ditugu. Bi aitonamon bikain eta euren bilobak. Eta honena ze oso martxosua da eta oso gazte mantentzen da. Eta berarekin gauza asko egiten ditut, adibidez, ba, paseatu eta gauza asko. Nire amona historia batzu kontatu zidak, bueno, duela denbora bat. Eta adibidez bat da bera txikia zenean eta, bueno, txikia gaztea. Ba, ez zela orain bezala jolasten eta ikasten. Maggi, Jokin, zuen aitona monak gaurko nagusia sarian parte hartu, baina adibidez, Maggi, zure aitona finalista izan bai, baina saria ez zuen lortu. Ja, hombre, lehengo saria ez, baina beste saria lortu zauen. Ah, bai, eta ze sari eman zioten aitonari, ba? Bueno, emozten ez lehengo kua, baina neu oso pozik geratu nintzen, ze aztien egun bi lointxeko eta emozkuen, sari baten. Eta gero beste gauzatxo bat zure, posi geratu nintzen di. Jokin, zure amona txapelduna geratu zen! Bueno, kontatu da, ber, kontatu hori. Nik uste du txapelduna izan zela, zeren eta bera nagusia denez, eta lagutzen duen erbete amuma bati nagusia dela. Irabazi zuen, baina besteak ere bai ondo zuten lana. Jokin, zure amona txapeldunari ze sari eman zioten? Ibarrolaren eskultura bat. Lehiaketan parte hartzeko bakoitzak zerbait berezia egin behar izan zuen. Adibidez, Maggi, zure aitonak zer egin behar izan zuen, edo ze zertan da ona zure aitona? Mire, txitxe da ona jabalina botatzen. Jabalina botatzen? Bueno, kontatu, afizio hori nondi datorkizun? Bueno, luzeti dator, oine ni soldeutzen dagoela, hasen nintzen, eta gero, behin ia berroi urte inguruen itxin duzen zei. Baina gero barri du betera nuetan nama hor zurten dabe. Da gero eta urte gehitzeu, da lehen lenguetara gehitzeu harrin betenaz. Ez da itxe, neu gora nogeilako, alabestatzu behar da bitzelako. Ez da itxe, atik dan. Bata laguntzailea eta lagun ona eta bestea kirolaria, jabalina jaurtitzailea. Maggi, zure aitona gihartxu egongo da orduan ez da. Aber besoiek, aber? Bai, bai, hau, gor. Tue braccia, perché sei tu la fonte della mia felicità. Eta kontaida zuen, nolatan izan zuten lehiak eta honen berriztu aitona monak, Maggi, zureak? Ba, nire txitxe Lorriokoa eta iparkutxakoek emonsatzen informazioa eta lan animatu. Eta Jokin, zurea mona? Nirea, zertakoa, eta nagusilan lan egiten zuen, esan zioten. Bertan esan zioten eta animatu ziren bila, ez da? Ez zait gustatzen aitzitza zerretzen danien egiten dauelako jo asko. Bueno, mairiene etxatan agustetan dau, amaz daulenien, zeo zerre entxeko ez entxeko, ba, kabre euta ero zerri itxura txarrien geratzen dalako, etxatan agustetan. Nire etxitzataz gehien gustatzen gaitan, bueno, gehien, los osa asko, baina bueno. A ber, gauza bat gustatzen gaitan da, zukaldari hona dela. Zerako, horan, ja neu gazin da txutitzen. Ja, entzutetan gauzakin. Baina, bueno, nire ikusten izatea eurak oso zintzuak eta neska maja dielako eta oso ondo konbutzen dielako danokin. Nire amonak jai gustatzen esaten didanean txakurra ateratzea. A mi me gusta todo lo de Jokin, menos que sea tímido, tan tímido. Un poco más salsero me gustaría. Un poco más salsero. Ba, kroketak egiten dizkidanean. Hori bai gustatzen zidan. Tan majo como es un encanto. Es pues muy bueno, muy... A mi me encanta Jokin. Bueno, laukote, mil esker zuen historioa kontatzeagatik. Jokin eta Maggi jarraitu aitona monai mimitoak egiten eta aitona mona jarraitu egurra ematen hilobei, mil esker. Baina, esen bideen buruen. Hoi da, jo. Bueno, hala, agur. Denok dakigu gure aitona monako
oso garrantzitsuak direla gure bizitzan, baino noizean behin sari bat ematea ere ez dago gaizki.